www.radiofoggia.info. Bueno, hemen gaude, astelena, gaur berriz ere makinak gelditu ditugu, bueno, makinak ez dira hasi ere lanean, motozerristak gelditu ditugu, animeleko jende pile bat bada. Indartxu gaude, kriston babesa dago hemen inguruan, eta beraz, erabaki dugu, kanpaldia mugagabea bilakatzea, eta hortarako eskatu ditugu, eskatu dugu eragile sozial eta kolektibo eta norbanako desberdinei, tortzeko akampadara, parte hartzeko, eta eskerrak eman babesa kanpotik ematen nahi den jende guziai, bai logistikan eta baita moralki ere bai, eta ba hoxe, segituko dugula makina gelditzen, eta animo. Alde mendik, utzi bakean! Alde mendik, utzi bakean! Pintxo, gure txakurra data, pintxo, bere izena du. Mugretitos berdes, no te veremos al xantaje extraterrestre. Mugretitos berdes, no te veremos al xantaje extraterrestre. Chapter 2.